filologia hispanika ikasi nuen unibertsitatean. Han? Horregatik, bai, Japonian, Japonian. Eta bai. horregatik hemengo unibertsitatera etorri nintzen ikasketa egitera. Guraso izan zineten, Bai. jaio ziren zuen alaba bizkiak, ezta? Bai, horixe. Eta zuek matrikulatu behartzen dituzten Ikastola ereduan, batean, ikastolan, Bai. eta orduan esatu duzu, nik ere ikasiko dut. Bai, ikasi behar dut, bestera Ikasi behar dut. Behar nuera pentsatu nuen. Pentsatu Bestera, zenuen. zide, ikasketa nora zide zuzendu, edo gain begiratu, eta horrekoak egiteko nahitaezko dela pentsatu nuen. Gaztelaniazko kultura ere, euskal kulturarekin batera ibiltzen dira, ezta? Horregatik, kultura bat, hemengo gizartea ulertzeko, bata gaztelaniaren ikuspuntutik, eta bestea euskararen ikuspuntutik. Biak ulertzen dudanean, agian gehiago ikasten du. Keiko, Bai. zurekin jarraitzen dut? Bai, oraindik. Kafetxo bat hartzen orain, Bai, hobe. Bueno, Anderrek zerbeza hartuko du. Bai, horixe. Jendeak ez du ikusten Ander, baina horratzean Ander dago. Bai, ez da neurea, ez da neurea. Ez dut pentsanik hori bukatu ondoren, kaina bat hartzea. Ez, ni txintxo, kafesnearekin. Bai. Keiko, aurrekoan esan zenigun hizkuntza eskolan aritu zarela. Bai, hizkuntza eskolan. Aurten? Aurten ez, COVID-19aren erruz bertan behera utzi behar izan nuen. Gelditu dira 5 departamentu hizkuntza eskolan, okerrez banaiz? Hizkuntz ofizialak, bai, gelditu dira. Baina hizkuntz ez ofizialak ez dugu klaserik. Japoniarra, txinatarra, eta gaztelania atzerritarrentzako espainola. Bai. Oiek, aurten? Aurten ez, eta beste ekintzak ere ez ziren atera. Nola esaten da, mintza tardea, eta tallereak, eta horiek, bueno... Deus ere? Ez, baina aurtengo kontua dela, sinetsi nahi dut. Nik nahiago dut, datorren kurtsa berriz aztea, baina bueno. Baina zuk jarraitzen duzu klaseak ematen? Bai, hori nire kabuz. Zure kabuz? Bai, nire kabuz egiten dut, eta horretaz aparte beti, itzultzaile lana ere egiten dut. Bueno, hasieran ni hasi nintzen itzultzailea, oraindik ere, eta biak batera zide egiten dut. Itzultzaile lana, norentzat egiten duzu? Norentzat, ez. Administrazioarentzat edo ez aparte? Aparte, hori nire kabuz. Zure kabuz. Agentziaren bidez, edo, erakunde ofizialen kontuetan, aukera direnean Nafarroako gobernuak eta Iruñeko udarak, haiek, batzuetan zide eskatzen du, lana. Orduan, batzutan eskatzen dizute, baina zure kabuz egiten dituzun lanak dira, itzulpen lanak. Bai, hori. Eta Japoniera irakasle bezala aritzen zara ere, orain, zure kabuz. Bai, horixe. Ikasle desente izaten dituztu? Asko dituzu, Japoniera ikasi nahi duen jendea bada hemen? Nik,
esanen dut hizkuntza eskolako kontua, bai, hizkuntza eskolan urtero 60-ren bat jendea izena ematen dute, bai. Orain 2 urte ia 70-ren bat iritsi zen, bai. Eskerrik asko. Bai, eta iaz 60-ren bat, eta bai, horrela izan zen. Horregatik, zenbaki oso ona dela uste dut, Iruña ez da herri oso handia. Txikia da, Iruña txikia da, horregatik esan dizun. Eta maila guztiak daude, Japoniera ikasi dezakezu 0-tik titulazio bat lortu arte edo? Baina ez hizkuntza, ez ofiziala. Bueno, claro. Horregatik titulazioa ez dugu ematen. Bai. Ez da ateratzen titulazioa, baina, 0-tik 2. mailara, bai, kurtso batean 75 ordu, nahiko ongi ikasten dute. Komunikatzeko gaitasuna lortzen alda. Bai, baina hori baino ere idazteko, irakurtzeko eta horietakoa. Badakit, itzulpen lanak aipatu dituzu, baina badakit ere liburu bat itzulia daukazula. Bai. Bai. Okerrez banaiz, Inma Errorekin batera, Japonian asko saldu den eleberria. Eta itzuli zenuen euskarara. Bai, baina hori gehienak egin zuen Imak. Baina Imak Japoniera badaki? Ez. Baina, nire laguntza oso txikiak. Baina zure izena hor dago. Eta Durangoko azokan ere egon zineten, ez da? Bai, baina, orain zenbat urte. Aspaldiko kontua da, Aspaldiko kontua da. Eta normalean nire itzulpena gaztelania eta japoniera artean. Japoniera eta euskararen arteko zirana oso gutxi ateratzen da. Hori egin zenuen. Bakarra da, egin duzun bakarra da? Euskarara itzuli duzuen bakarra? Itzulpena hori bakarra. Euskararen itzulpena hori bakarra. Beste gaztelania eta japonia arteko liburua beste bat dauka. Bai. Baina hori ez da nobera. Hori beste kontua. Hemen oso ohitua gaude, ni etortzen zait nire garaia, nire gazte garaia, gazte, aurrez, gazte, ikusten genituen asko Japoniako marrazki bizidunak, pila bat, eta badakizu hemen Son Goku izan dela. Bai. Zuk, horiek, suposatzen dut Japonieraz ikusi izan dituzula han, baina hemen euskaraz jaso ditugu. Gazteleraz baino lehenago euskaraz jaso dugu Dragoi Boy. Bai. Hori katalanez ere, ez da? Dragoi Boya nire Dragoi Boy okerez banaiz, agian lehendabizi katalanez eta euskaraz atera ziren. Eta gero, gaztelania agian beste ondoren ziren. Baina euskara eta katalanez iaia biak batera. Eta hori zuretzako arraroa egiten zitzaizun? Hemen guretzat oso ohikoa zen, Jende asko unibertsitateko ikaslek ere ikusten zuten. Zer uste duzu? Nire ikasle gehienak horietakoak dira. Gehienak ez bada zide, asko. Bai, Iruñean urtero fan festival bada. Fan festival da, marrazki biziduan, japoniar marrazki biziduanaren inguruko kultura tratatzen duen zide festa bat da. Eta han ara joan da, nik beti ikusten dut ikasle ohiak. Agian ikasle eginen den etorkizunean ikasle izanen diren jendea. Eta, marrazki biziduarekin. Japoniera ikasten duen jendea esan nahi duzu, Eta agian ikasiko duen jendea agian etorkizunean. Edo ikasitakoa, hasitakoa, edo zertxobait interesa dutenak, eta bai. Eta gomendatzen diezu, adibidez, horrelako gauzak japonieraz ikustea? Nahiz eta euskaraz ikusi dituzten edo gazteleraz edo? Ez dakizu ez, fan festivala, hizkuntza eskolan azken 2 urteetan patrozinadorea zide izan zen. Eta esate baterako zide, Japongo firma bat japonieraz entzuten dute.
Atzean, atzean subtitula jarrita, baina japonieraz ikusten du, eta ikasleek hori aprobetxatu zuten. Bai. Horregatik, bada zerbait. Bai. Oso ongi. Hartu lasai kafea, bestela. Bai, bestera, ja... Oztuko haizea zaizu? Bai, haizea honekin, bai. Keiko, Bai? zure familia ezagutu behar hemen eta zure familia hau da, Bai, ezta? hemen daude bizkiak. Bizkiak. Txikiak zinetela, ikastolan izena eman behartzen dutela eta berak euskararekiko harremana hasi behartzuela erabaki zuen. Eta zuek ezagutu nahi zintuztedan, ze zuek euskaldunak zarete goitiberakoak, ez? Txikitatik ikasi euskeraz. Euskaldunak ez dakit esango nukeen, baina, bai, saiatzen gara. Bai. Eta nahiko nuke pixka bat ezagutu zuen etxeko egoera zein den. Ze, klaro, ama japoniarra duzue, aita naparra duzue, ez? Horre egonen da, suposatzen dut, tximitxurri. Zuek? Iruzkundetan egiten dugu pixkat. Etxean bai. Batez ere gure artean. Eta amarekin beti saiatzen gara, beti saiatzen da japonieraz guri hitz egiten, bai. Eta gu saiatzen gara japonieraz egiten berarekin, baina askotan, erantzuten dugu pixkat euskeraz, pixkat erderaz. Zein esan dezakegu dela zuek gehien menperatzen duzuen hizkuntza, zuen kasuan? Nik uste erdera. Nik uste, bai, erdera eta euskera nik uste. Bai, japoniera daukazue 3. postuan esan dezagun? A ber... Agian 4. postuan nik esango nuke... Ez nire 4, baina... Hitz egitea ni ez da kostatzen, baina azkenean irakurtzea, idaztea eta oske hori... Claro, zuek japonerarekin daukazuen harreman zuzenena ama da. Claro. Harreman familiarra da bakarrik. Egunerokoan pixkat erabili, baina irakurri normalen ez dugu egiten egunerokoan. Orduan, Bai, baina esate batek gure zu joan zinen nirean nintzen 3 hilabete unibertsitatea Japoniera. Orduan, pixkat menperatzen dudala gehiago, baina, a ber, egunerokoan ondo, baina gero, Claro, oso ezberdina da eguneroko amarekin izan dezakezuen eguneroko konversazio hori, edo ikasketa prozesu batean, unibertsitateko ikasketa batzutan, gauza teknikoagoak direnak eta oso ezberdina da. Beste maila bat beharko litzateke horretarako, ez? Baina, gu egunerokorako eta familiarekin hitz egiteko ondo, nik uste. Baina gero hortik aurrera pizka. Lanerako, ikasketarako, hori beste kontua da. Horregatik askotan hartzen ditugu adibidez, erdera edo euskarazko hitzak amarekin hitz egiterakoan japonieraz zerbait ez dakigu, esatugu, euskaraz o erderaz o ingelesez ateratzen zaigu. Japoneraz, etxean japonieraz hitz egitea edo amari japonieraz erantzuten saiatzea zuek esaten zenuten bezala, zer da? Amak sartutako gauza bat, edo zuek ere berezkoa duzue, ama aldetik japoniarra duzue jatorria. Eta orduan hori ere ezagutzeko behar hori, edo nahi hori. Nik uste urte hauetan saiatu garela gehiago. Saiatu gara gehiago japonieraz egiten, eta hori, ni adibidez japonierazko musika entzuten, eta bizkat lotura gehiago izaten japonierako zati horrekin. Zure zatia den horrek, klaro, azken baina hori izan da
helduago ginenean. Ja, konstienteki egiten duzuen erabaki bat, zuek hartzen duzuen erabaki Eta bat. mazen pixkat behartagoa. Claro. Eta udaro amak esaten zigun, ez zara piztina joango lagunekin, ez baduzu, hau eta hau ikasten, gaina irakaslea denez, karo. Zorrotza da, ama! Baina hori txikitan. Gero, bueno, ja... Baina gero egia da guk ere eskertu dugula. Bai. Baina txikitan bazen, putada bat, orain ikastera piztina joan aurretik lagunekin. Eta gaina udaro, baina gero eskertu dugu bai. Eta egin duzue kontrako ariketa, esan nahi dut, zuen ama euskara ikasten hasi zen, karo, zuek ikastolan ordu asko sartzen zen ituzten, euskal mundu batean murgildurik, zuen abestiak euskaraz ziren, zuen lagunek euskaraz egiten zuten, zuek dena euskararen munduan, eta amari ere zorroztasun hori eskatu diozue? Nik uste ez dela izan... Beragandik jaso dugu euskararen kutsu handi bat. Bai, O kulturaren parte handi bat, bai. Gutxikia ginean hasi zen ama euskara ikasten orduan, beti egon da bera oso sartua, eta guk agian inkonstienteki egiten genuena, bera ja, bere burua saiatzen zen euskaraz egiten, euskarako kultura ikusten, zabaltzen eta guri ere erakusten. Bai, eta kutsatu zegoen bizka bat. Agian bertso saioa, bertsoren kontuan ere, zu orain zini baino askoz sakonagoa sartuta zaude. Zaten zabe, baina adibidez hori txikitan astebururo amak bazuen Euskal Irratia piztua, beti, sukaldatzen, beti. Orduan sartzen dituen sukaldera eta eguerditan jartzen zituzten bertso saioak, zakiz herritan, beti. Orduan zen, asteburutan beti bertsoak entzun, eta hortik ja, orain bioi gustatzen zaigu, bertsoak entzutearena, baina amatik etorri zaigu. Ze gauza, Ze gauza. Zuek jakin gabe jaso dituzue. Izan da gehiago gu jaso, bera jaso. Agian hori de burbuina, zine burbuina, margutasunik gabe da. Horregatik haien zila burbuina oso gazteagoa eta dena jasotzen dute. Bai, askoz ere errazago, ezta? Hartzen ditugu txikitan gauza guzti horiek. Zuek Lorea eta Leire eta Lorea, baina zuen izena luzeagoa da. Bai, ditugu bi izen, bat euskeraz eta bestea japonieraz. Zuen izena orduan konposatua da, ezta? Euskara eta japonierako izenekin. Nire izena Lorea Mei. Lorea? Mei. M-E-I. Mei. Eta nirea Leire Tsukasa. Oi, zurea pixkat zailagoa da, Zailagoa da, bai. Leire Tsukasa. Hori da, bai. Tukasa etorri zait hasieran. Txikitatik beti, nire atzetik. Claro, baita ere. Denbora guztian. Eta zer esan nahi dute? Nire ama jarri zian izen hori, Japoniako letra horrek konposatzen zuelako nire Japoniako aitonaren izenaren zati bat. Orduan, hortik hartu zuten, eta, beste esan nahi diferente badu, baina nire aitonatik datorkit, baina gero erderaz esan da mundu guztia gaizki esartzen du, orduan ez du normalan erabiltzen. Zuek, zuen buru aurkezten duzuenean, Leire eta Lorea bezala aurkezten zarete? Hemen bai, gero Japonia joten garenean bai deitzen dutela Mei. Bigarren izen horrekin bakarrik? Japonian bigarren izen horrekin bakarrik. Errazagoa da, han bizitzeko, bai. Han bizitzeko? Bai, han egoteko. Eta zuen Japoniako familiarentzat, ez zarete Leire eta Lorea, zarete Mei eta Tsukasa. Begira. Eta amarentzat ere, gehienetan. Bai, amak ere esaten dugu. Haserre dagoenean abizena ere botako du agian. Abizena ez dut botako. Ez, hori hemengo ohitura da. Bai, eskenik egiten dut, ez badiate kaso egiten, tararan. Kontuz, bi abizen botatzen baditut, kontuz. Ohitura europara da. Baina Japoniera abizena ez dugu erabiltzen. Bai, gurera. Lehen esan didazue, amaren bidez jaso duzuela, irratia piztua izaten zuela beti sukaldean, eta bertso saioak, pilota gustoko duela, eta beira, frontoi batean gaude gaur. Bai, eskarrik asko. Pilota gustoko duela. Beste gainontzeko ekintzetan eta sartu zarete amaren bidez, edo ja zuen kabuz? Esan nahi dut, musikal, liburua. Zerbait ari da esaten ama? Kotau trikia.
begira. Hori bai nik aukeratuta, bueno, ikastolari esker, ikastolan ematen zituzten triki klaseak eta barra nintzen. Ez dut ondo jotzen ere, baina bueno, betian nik gustatu zait jotzea. Eta hori adibidez nik egindako aukera bada. Baina egia da, jo txikidanik, askotan inkontzienteki entzun dugula beti Mikel Laboa, Salvador, zaket. Denetarik, bai. Eta zu? Inkontzienteki hartutako gauza bat. Bai, ez dakit amarengandik jaso dituzue gauza, baina gero inkonsienteki edo zuk bilatu dituzunak. Adibidez, zuen gustoetan euskal musika entzuten duzue, badokazue ohiturarik. Hori bai badugu ohitura. Bueno, ese gustatzen zaizkigu euskerazko taldeak. Izaro, Zetak, orain atope. Orain atope, bai, klaro, horiek daude orain. Puri, bueno, kontzertuetan ez. Ja, orain ez. Tokagu pixka bat. Musika bai entzuten dugula euskeraz, gero irakurri euskeraz baita, nire irakurtzen zait. Beti irakurtzen du pila bat. Bai, asko gustatzen zaizu. Eta idaztea? Idaztea txikitan bai, baina orain ja ez dut asko idazten ez. Galdu dut. Idatzi beharko duzu amaren historia. Bitxia da. Zertarako? Eta aberatsa da. Ja, bagian egunen bate. Baina, jo, euskera eta bai, musika bai entzuten dugula. Zuen lagunek, bueno, zuei zerbait antzematen zaizue, bai? Izan dezakezuela. Baina ez da inbeste, ez? Edo bai? Amari antzematen zaio, hau japoniarra da. Nik uste txikitan nabaritzen zitzaiguela gehiago. Orain agian pixkat gutxiago, ez dakit. Nik uste baiet, eta nik gustatzen zait pentsatzea baiet. Gustatzen zaizu pentsatzea baiet? Nabaritzen zaiguela pixkat. Eta zuen lagunek beti jakin izan dute zuen amak euskara hitz egiten duela? Bai. Ziur naiz, zuen lagun askoren gurasoek? Ez dakitela. Egia da? Bai. Eta gainera ikastolan bazuden beti bilera euskaldunentzat, eta gero bilera erdaldun. Eta ama joaten zen euskaldunen bilera horietara? Claro, eta hori bazen pixka, nik uste beste gurasoentzako pixka xoka. Baina, bueno. Eta gainera amak beti hitz egin izan du gure kuadrillakoekin euskeraz, beti. Beti saiatu da. Aukeraren bat du, beti egiten zuen euskeraz, eta egiten du euskeraz. Eta nola ikusten duzue, zuen ikaskideak izan diren horiek, guraso horiek erabaki zuten beraien seme-alabak, zuek bezala, ikastolan matrikulatzea, baina gero guraso horiek ez dute pausu hori eman, ez? Euskaltzale izatetik euskaldun izatera, ez? Badago pausutxo bat, zuen amak eman duena, japoniarra izanik, baina hemengo askok eman ez dutena. Gu oso harro gaude gure amak egiten duelako eta kriston esfortzu egin duelako urte pila bat ez. Denbora asko. Aekan, beti. Aekan ez, ikan. Ikan. Eta beti egon da euskara ikasten eta beti ikusi gor, saiatzen eta... Ikasten eta denbora asko irakurtzen, entzuten. Eta guretzako nik uste hori bai izan dela motivazio pixka bat euskara gehiago erabiltzeko eta euskara gehiago maitatzeko edo... Batez ere orain agian txikitan inkontzienteagoak ginen, baina orain bai pila bat eskartu egun gauza da, baina bueno, gero familia bakoitzak badu berea. Bai, noski. Eta nik uste txikia ginenean normalizatuago genuela. Eta orain bai ikuste dugula pixka eta arraroa dela eta azkenean esfortzu handia egin zuela. Agian da zuk esaten duzun hori ez, zuek bizi izan duzue betidanik normaltasun batekin, eta orain kontziente zaretenean konturatu zarete ze ahal egin duen zuen amak, eta nabaritzen zaizue harrotasun puntu hori. Orain harroa gehiago eskertzen dugu txikitan baino. Pentsan oraino iristen den keiko harrotasun hori? Hori eneke. Baina telebista bat etorri behar hori jakiteko? Bai, eskerrik asko zuri esan behar dizu. Eskerrik asko beraiei gonbidapena onartzeagatik. Bai, horixe. Eskerrik asko zuei ere. Bueno, baina guk pila bat eskertzen dizuegu. Berak esaten, nik hasieran hasi nintzenean berarekin aurreko saioan, esaten nion oso alaia zara, ez? Beti dago irri bat. Eta esaten zidan hori ohitura dutela ere bai. Baina ikusten dut zuek ere oso alaiak zaretela.
Zuek ere ohitura duzue, edo... Eta nabaritzen. Bai, oso jasotzen dudan impresio hori oso polita da, ez da? Bai, eta azkenean nik uste amari gustatzen zaiola alaia izatea, eta gaina irakaslea denez beti badago ikasleekin. Hori badu barne. Hori, kantatzen, dantzatzen, denok animatzen. Bai, eta nik uste hortik datorkigula hori baita. Marko dugu beste itzorduren bat, baina ja jaigiroan, Jaigiroan kantatzen, dantzatzen. Bueno, hirukote, Lorea, Leire, Keiko, placer bat. Placer bat, bai. Baita zuei ere. Zuen mundura hurbiltzeko aukera emateagatik. Eta gure mundura etorri zaretelako ere, bai. Bai, horrelako gehiago behar ditugu, Keiko gehiago behar ditugu. Baiet, Keiko gehiago munduan, begira. Nahiko. Ama bakarra, baina Keiko gehiago. Hori da. Eskerrik asko hirukote, Aspertu zaigonen naiz, nire inguran denak Keiko, ene maite. Gehiago, ez dute zertan elkarrekin egon behar. Aian, sakabanatuago be. Hori, sakabanaturik zire kokatu behar dugu, bestera, Oso ongi. Aizke?